noski. Bueno, porrotx, eta zuk ze, inaldezu zure marrazkia. Nire marrazkia ez dut egin, Nola ez dezula egin? Olentzero azarren nago nirekin. Zurekin azerre, bueno. Behin, opariak prestatzen laguntzen ari nintzaiola, opariei lasito egin beharrean, egin nion lasitoa Olentzeroren izatxari. Eta Olentzeroen astuak egin zidan. Pumba! Eta eman zidan hemen ipurdian, eta Olentzero azarren nago nirekin. Ez dio marrazkirik egin, ala. Bueno, zuk ikusi, baina nik uste marrazkiren bat egitea, ez dagoela gaizki. Egin diezaiokezun marrazki bat, eta zintzilik atze deu. Guain marrazkirik gabe zer egin behar dugu? Hume porrotx. Egia ezango dizut. Esan. Prestatu dut marrazki bat, baina ez dakit erakutsi, ala ez erakutsi. Nola ez dakizula erakutsi? Ikusi nahi aldezue porrotxek egin den marrazkia. Ikusi nahi duzue nire marrazkia? Bale, erakutsiko dizuet, erakutsiko dizuet. Ai, Hemen dago! Ze gogoak zuk, Olentzero, nola irudikatzen zuen ikusteko. Hemen dago, Marimontongi! Ikusi nahi duzue! Benetan ikusi nahi duzue! Baietz ba, lasai. Benetan! Bai. Erakutsiko dizuet, Si marrazki guztik ondo daude, dena ondo dago. Erakutsiko dizuet. Venga. Bat, bi eta bi. Bueno, bat, bita, hiru. Urduritzen naizenean ez zait hiru ateratzen. Zaiatuko naiz berriro. Bat, bi eta bat. Gaizki esan du? Bat, bi eta hiru. Zaiatuko naiz berriro, Bat, biri, bi, bat, bi eta biri, biri, ba, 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 biri, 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 ba, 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 biri, ba. Katxiporreta, lasarte hori aiaz. Rapeatzen ere, denbora luzen baten digu. Txa, bat, bi, hiru. Lagundu denau batera da. Guazen! Ez dizuet erakutsiko, agur. Porrotx. A ber, daukazu plaza oso bat zure marrazkia ikustearen zain. Bai. Jendea badakizu gainera, esango duela, zondo ze polita, irakutsi, ja mesedez. Lotxa ematen dit. Zeren lotxa, zeba? Barre egingo didate. Este zuela barra egingo. Barre egingo didazue. Benetan! Eta gurazuek barre egingo didazue. Bazuentzat, bat, bi eta hiru. Begira. A ver. Zertan naizea? Olentzeroren marrazkia, chorizo plamplona. Baina ez ba! Porrot! Porrot! Oso ondo zen! Porrot! Itxuzi! Porrot! A ber, parrain deu, baino... Ez que zure aurpegia margotu dezu, Begira orain nire bibotea, ze txapuza! Baina oso ondo zegoen, Porrot! Oso ondo dago, hombre! Polita zala, ondo ditu! Begira! Ez disimulatu, barregin didazue, Eta gurasoek ere bai! Bueno, Kontatuko diot Olentzerori. Porrot, baina parra, eske Olentzerori ematen bazaio marrazkia ba egiten da, Olentzero, ni, Xixuko, baina zu bakarrik horregatik egin den parra. Mira, Xixukok eta biok egin dugu beste bat, ere. Bai, Bai. Ikusi nahi duzue? Erakutsi. Erakutsi. Nik ez dut marrerik egingo
Ez este zu parregingo, zeren ez dago nundik parregin. Geldituko zara, txundituta. Pa! Oh, pelota. Boing, boing, boing. Begira, begira, begira. Eta orduan, ez hau bai. Xixukok eta biok gogoz, eta egin dugu, zu zaude, Xixuko, Olentzero, eta nire bai. Polita da! Begira, eutxi pizka bat nire marrazkia. Polita, Xixuko, ze polita egin dugu. Oso polita. Bai, Tori, marimondongi eta txitxarro. Chorizo plamplona. Revilla que te maravilla. ¡Hala! Zuretzat. Empate. Tori, zuretzako bilakala. ¡Txalo mego maniretzat! ¡Txalo mego maniretzat! Zer nahi dezue, bibero jala. Emago izue titiaren, oie? Ikusten porrotxonola batzuetan grazikeri horiek ez duten beste grazia egiten. Orai, ez du eta ez di, kitxo. Ja, bueno, lasaitu, plaza, lasaitu. Zeren ni sorgina naiz. Bai, Bai, eta sorginkerik egiten ere badaki. Eta bai? horri esker, oraintxe bertan, kaka potrollo hau konpondu ingo dugu. Benetan? Gorde, Xixuko.